Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur euskararen eguna denez, irratsaioa euskaraz egingo du. Tira, egia esan egunero bezala, urteko 365 egunak direlako euskararen eguna. Beraz, kontu zibili euskeraz soilik abenduaren 3an aritzen diren pertsona, erakunde eta enpresekin. Euskeraz harro bizitzeko eskubidea dugulako egunero. Garazi Arrula Ruizek azken korrikako mezuan idatzi zuen bezala, ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia, euskarak hegemonia hartzeaz ari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumo gai, ez da brillizko bilgarria, ez trukerako txampona. Tira, ez da trukerako txampona, edo bai, euskararen egunaren arira, Gasteizen euskaraz goxo, zein da euskaraz gehien gustatzen zaizun hitza, egitasmoa jarri dute martxan. Gaurtik hasi eta hilabete osoan zehar, zure hitz kutxunenaren truke gozoko bat emango dizute. Ikasi zenuen lehenengo hitza, esan nahi duzun guztia gordetzen duena, zure maitaleak esan zizun lehenengoa, ezagutzen duzun euskarazko hitzik luzeena, arrazoi asko daude hitz bat aukeratzeko. Ondoren, ekimen kolektibo honen bidez jasotako hitz guztiak Bizaninfon erakutsiko dituzte urtarrilaren 12tik aurrera. Nik ez dut goixokirik behar, edo gozokorok behar, baina esango dizuet zein den nire euskarazko hitzik kutxunena. Kresala. Zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maiten, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betean. Ez da gaurko antolatuta dagoen ekimen bakarra. Gasteizen bertan kandela piztea egingo dute atxaldeko 7 terdietan. Geu elkarteak urtero Gasteizko beste eragileekin elkarlanean antolatzen duen ekitaldia da. Kandelaren bitartez euskararen argitzea da helburua. Ekitalditik gora antolatu dira Donostiako 14 auzotan euskararen nazioarteko eguna ospatzeko. Ez dira guztiak gaur egingo noski, abenduaren 6 arte luzatuko dira eta denetarik egongo da. Tartean, Akelarre musika taldearen dokumentala. Eta egun honetarako antolatutako ekintzen baitan, Bilboko udalak atzo Zea Maiz taldeari sari bat eman zion, ia 30 urteko ibilbidean musikarlotik euskarari egindako ekarmera eskertzeko. Hortu eian iesgel antolatu dute Euskaltegian eta gaua pelikula ikusteko aukera egongo da. Bi ekintza horiekin uste dut Ortuiarrek ez dutela lorik egingo. Loa galtzeko modukoa da behintzat euskararen egoera bai. Epaitegiak erabaki judizialen bidez euskararen normalizazio prozesua etetea helburu duen oldarraldi batean murgilduta gaude zeharo. Eta argi esan nahi dugu, gure herrietan euskaraz bizitzeko aukerak bermatzea ezin da inposaketa gisa irudikatu, eskubideen defentsa baizik.
gaituz bidean denbora aurrera doan enean. Euskaraz bat inta destin lortuko dugu egunen baten. Osoko gaituz bidean denbora aurrera doan enean. Euskaraz bat inta destin lortuko dugu egunen baten. Hablamen kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaude eta zer uste dute. Hablamen kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaude eta zer uste dute. Baina noski euskararen aurkako erasoak aspalditik datoz. Agirietan agertzen den euskararen aurkako testigantzarik zarrena Oja Castro Errioxa herrikoa da. 1229koa, garai hartan herri horretako eskualdean euskara zen ohiko hizkuntza, baina Gaztelako Ibar jaunak urte hartan Oja Castroko biztanlei debekatu egin zien epaiaren aurren euskaraz aritzea. Alkateak eta herritarrek haserretuta Ibar jauna baitu eta ez zuten askatu Gaztelako Fernando hirugarrena erregeak euskaraz hitz egiteko eskubidea aitortu zien arte. Gordeta dagoen bigarren agiria Oska hirikoa da, 1349 urtekoa. Aragoiko koroaren mendean zegoen eta arabiera, hebraiera eta euskararen erabilera debekatu zuten aragoitar erromantzearen erabilera sustatzeko. 19. mendera arte indarrean jarraitu zuen araudi horrek, baina gerora kendu egin zuten. Baina araudia kendu zuten ordurako euskara guztiz desagertua zegoen zonalde hartan. Beraz, ez zegoen legearen beharrik. Dizdira guztiak ez dira aurre. Biak ziren euskaldun zintzoak ustean, alara ezin adi elkarren artean, entzuten egon naiz umore tristean, ez dut osorik hartu. Goazen 18. mendera, eskolagan gaztelania soilik erabiltzitekela ezartzen zuen agindua plazaratzeaz gainera, kontabilitate liburuak ere espainieraz eramateko agindua eman zuen Carlos Hirugarrenak 1762an. Arandako kondeak 1776an euskarazko liburuak debekatu zituen, eta Frantziako iraultzaren garaian Bageg izeneko txostenak frantsesa bakarrik erabiltzeko gomendioa eman zuen. Horren arira, 1784an Biltzar Nazionalak Gregoire izeneko agiria adostu zuen, non patua eskualdeko hizkuntza guztiak txikitzea eta frantsesa inposatzea erabaki zuten. Oianan, gau baten, Che Guevara hiltzuten, lurpean, aztu zuten, iraultzaren auspoan, gau baten sinetxi nahi dut, nunbait badela. Eta 19. mendean mota guztietako legeak ezarri zituzten. Pentsa, Espainiako Carlos Laugarren erregeak Espainiako gortetik kanpoko antzerki eta konpainien lanak gaztelania ez beste hizkuntzetan ezin zirela antzeztu agindu zuen 1801 Euskal antzerkia gauza ederra da, baina bereziki beldurra zieten euskarazko antzezlei, izan ere urte batzuk beranduago berriro ere euskara espreski debekatzen zuen legea ezarri zuten Espainiar gorteak Isabel Bigarrenaren errege aginduz. Eta entzun hau, 1883an zigor fisikoa ezarri zen euskaraz mintzatzeagatik, edo 1857an Espainiako Moiano legea ezarri zuten eskola ikasketak gaztelaniaz baino ez zirela izango zehazten zuena. Iparralden ere antzeko, 1883an Mauleko barrutiaren inspektoreak euskara hezkuntzatik baztertzea erabaki zuen, eta 1856an B Pirinioetako prefetak lehen mailako hizkuntzan euskararen ordez frantsesa ezartzeko agindu eman zuen. Bizitza oso bat eraikite, tokatu denaren gainean, urteak aurrerantza doazte, ez dakit joan. Eta gerturatu gara, 20. mendera 1902an Emile Combes Frantziako hirugarren errepublikako presidente izendatu eta berehala Katishiman, hau da, kristau ikasbidean euskara debekatzeko baimena eman zion Pirinio Atlantikoetako prefetari. Urte berean, Espainian Alfonso XIIIaren eta Romano Nesen errege aginduaren bidez beren hizkuntza eta dialektoetan irakasten zuten irakaslei zigorra ezarri zitzaien legez. 1923an Primo de Riverak izenpetutako legearen bidez ekitaldi publikoetan euskara erabiltza debekatu zen, eta handik 2 urtera beste lege hau ezarri zuen.
Real Orden del 13 de octubre de 1925 sobre propagandas antipatrióticas y antisociales. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Eta frankismo betean agintari fasistek euskararen erabilera debekatu zuten, gaztelania ez den beste hizkuntza eta dialekto batzuk hitz egiteko debekuari buruz xedatutako hausten duen oro salatuko da. Eta 1938an Euskal izenen aurkako guda hasi zen. Honela zioen maiatzaren 8ko aginduak. Aberriaren batasunaren kontrako esanahia duten izenak daude, adibidez Iñaki, Kepa, Koldobika eta esanahi separatista ukezina duten beste batzuk. Eskerrak gauzak zertxo aldatu diren. Ba, gora euskararen eguna eta gora egunero euskaraz irratsaio bat egiteko aukera izatea, bibagu eta gure gonbidatuak. Gaur arratsalderako antolatuta dauden ekintza gehiagoren berri emango dizuegu, gaurko saioan. Nik Spotify Rapet eta honelako repasoak alde batera utzita, 2025ko errepaso musikala egingo. Doinuetatik aratago tartearen atal berri bat izango dugu, eta bele etorriko da elkarrizketa akustiko bat eskaintzera. Eta Gartxotun Sain Letonaren doinuetatik aratago gozatzeko aukerari izango duzu, entzuleok, beraz, abenduak iruditu gaur, eta euskararen eguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Keneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Zeizarandi, egunon? Inigo goza eta zuegin zaigu esatea doinuetatik aratago tartea izango dugula. Paiaz bago saldu duzu, Bai. Ez ez nahi gehiago? Ez. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1082 du, abenduak 3 ditu, goizak 10:18 minutu, eta guere 3 gara hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri naiz irratian zarete, bigarren kafean. Slow down, you crazy child. You're so ambitious for a juvenile, but then if you're so smart, tell me why are you still so afraid? Where's the fire? What's the hurry about? You better cool it off before you burn it out. You got so much to do and only so many hours in a day. Hey, but you know that when the truth is told that you can get what you want. Ba, gaur eta erdi hiltzorien negoela kafea beharren Aquarius hartzen aritu naiz kafetegi batean, eta kantua bentzunt eta alako bizipoza eman dit Pili Joelen biena honek, eta bueno, horrexenatik karri zuet gaurko saioa bilatzeko, kantu erra iruditu zait. Gure txatean indiokerrek dio, egunon gaztiak, gorkak egunon, nire maite duta da, atzo probako ondo atera zirela ospitalean, dena ondo dago eta gainera kilo batzuk galdu ditut. Bueno, ba, posten gara, gorka, posten gara zugatik. Gora gure hizkuntza
Bueno, ongi etorri, bele dio horkak. Eneko Durangon parranda ingo dezu? Ez dakit. Nik ere ez. Inork ez dakigu. Nik gutxi egunen behan bertan, gero busa eta aurrera tatzera, eta, bueno, dantza ederra, 25,5. Ondo, nahiko duin? Bai, 25 Oida? Bueno. Nik uste 22 puntu nik batu ditu dala, eta Vale, beste bizpairu goiurik, eta 0,5 eneko. Bai, seguro. Aquariusa ze ona, bai, hemen dagoen nik ere Aquariusa, ez pentsa. Ez tristura bigarren kafea egitea, kaferik gabe eta Aquariusarekin, gorka. Bueno, eta eneko, dago juri, ze tristura. Maite duten tartean murgildu behar dugu, eta eneko zuri dagokizu lehen maite duta kontatzea. Bai, hasiera batean, enun ezer pentsatu gaurko maite duterako, gaur goiz arte, batean 3 bururatu zaizkidala. Joño. Lehenengoa maite eza da, ze, pasaden igandean anoetan Palestina askatu Israel suntzitu oioak entzun ziren, eta gaur atzo arratsaldean La Ligak hori salatu du esanez bortizkeria dela. Bueno, nik uste ez dela ezerra azaldu beharrikan hor gertatzen dena, ezta? Baina, hoi maite dut ez bezala, edo maite ez, edo... Maite dut ez. Maite dut ez bezala. Gero baita pentsatuet, hasieran esan dugu, zein dan gure hitzik gogokoena euskaraz. Bai. Goiurik esan du Kresala. Nik nerea da beltxarga. Beltxarga oso politia da, Bai, egia esan bai. Beltxarga. Agian horregatik ibilbedik erabili zuen bere disko baten izena beltxarga beltza da. Beltxarga oso hitz polita da. Bai. Egia esan, bai, aipatu dugu, Gasteizen goxoki bat ematen dizutela, zure hitz kutxuna esaten baduzu. Egia da zaila dela, nik Kresala esan dudala, zerbait esatearren, baina hitz kutxun asko ditut, euskaraz. Bai, noski. Kutxun bera ere oso politia iruditzen zait. Bai. Kutxun. Eta laztana oso polita da baita ere. Bueno, baina bai, beltxarga oso originala izu. Eneko gustatzen zait. Bai, eta gero 3. Durangoko azoka datorrela. Epa! Abai, Bai, lehen aipatu ez dakitela parrandengoeten, segurazki ez. Ze, familiakin jungo naiz. Ez dakit, hain dekan ez detitzein ez pentsatu, baina segurazki familiarekin jungo naiz, segunetan. Ez dakit, baina hain izango naiz. Eta, badakizu zer erosi nahi duzun? Ez dut pentsatu hain dikan, baitut gauza batzuk burun, baina oraindik antolatu beharra dago. Malko guztiak gabitzen dira gure hilietan, gezur guztiak gabitzen dira zuen egietan. Egun sentiak Goiuri, nola zaintzen da irrifarra? Irrifarra zaintzen da, batek esango lizuke dentistara joaten, zaintzen dela irrifarra, baina niri hori ez zait gustatzen ez delako oso poetikoa. Erantzun gisa. Ez da bat ere poetikoa. Zaintzen da irrifarra, lagun onak gertu edukita, zaintzen da irrifarra zure buruari baimenduta gustoko dituen gauzak egitea. Zaintzen da irrifarra abesti poliki bat entzuten. Zekit zenbat gomendio behar duzu. Dekalogo bat behar duzu. Osatuko genuke. Dekalogo bat ondo legoke. Gida liburu bat agian. Gida liburu bat. Gustoko duzun jaki bat jaten. Badakizu zer izango litzaken politia?
Janire Arantzaberi botatzen diot, hemendik mezu hau. Durangoko azokan egongo da Janire? Bai, Durangoko azokan egongo da. Ba, nik esango nioke Janireri, gomendio bezala, bigarren kafetik, Durangoko azogarako. Erakusmai bat edukiko du Janirek? Bai, Molatu produkzioaken erakusmaian egongo da, esan ezinen disko berria eta disko bigarrena ere bai erretratu bat. Uste dut lehen diskoaren alerik ez dela geratzen eta ez dugula salgai izango. Ba, jarri dezala kutxa bat, papertxo batzuk, boligrafo pare bat, Nola zaintzen da irrifarra? Nola zaintzen da irrifarra. Eta jendeak erantzuteko, idazteko, eta horrela kutxan gero sartu, eta Durangoko azoka amaitzen denerako, orduan bai dekalogoa eta askoz gehiago edukiko dugula, ba, jendearen gomendioekin. Ze ona? Itxaso bat zeharkatzen Dabilenak ez du zure aurka ezer Baina nire Arantzabelengoan hemen egon zen, eta kantu hau nola zaintzen da irrifarra piano eta gitarran probatu genuen, ze Durangoko azokan joko dugu momentu berezi batean. Ezin da gehiago esan. Ez. Eta pixkat horrela geratu ginen, ea noiz gonbidatzen gaitu zuen entrevista akustiko batera bigarren kafean. Hitz egingo dugu. Bai. Baina Durango eta nola zaintzen den irrifarra aipatuta, bi horiek uztartuta, gauza bat esan nahi diet gure entzulei. Irrifarrak zaindu nahi balin badituzue Durangoko azokan, mesedez ongi tratatu erakusmaietan dauden langileak. Ordu asko ematen dituzte, eta ez dakit agian zujuten zara, elkarrek dauzka 6 erakusmaile dolako zerbait, ez? Eta jende asko dago lanean. Eta agian zuk nahi duzuna da, ba, ez dakit, bertan topatu Uxu Alberdi. Eta ez dago Uxu Alberdi. Baina beste norbaitek atendituko zaitu. Eta pertsona horrek ere merezi du, zure partetik. Ba, kaixo, barkatu, baduzu liburu hau, eskerrik asko, bueno, egun hona izan. Bueno, horrelako hitz goxoak, ez? Ze batzuetan Durangoko azokan jendea itxutu egiten da izarrak ikustearekin. Eta ez da konturatzen, ba, izarrak ez daudenean erakusmai horietan jende gehiago dagoela lanean, eta beharrezkoa dela jende hori, eta jende horrek ere, ba, izarrek merezi duten, begirunea merezi dutela, zuen gandik. Beraz, hortxe gomendioa. Bigarren gomendioa, izango litzake, ez daukat hain argi. Lehenengo oso argi nuen, bigarrena ez daukat hain argi. Ara? Bigarrena da lurrera begiratzeko. Ume asko egoten dira Durangon. Bai. Ume txiki asko egoten dira Durangon. Egoten da jende heldua makuluekin, bastoiekin, aterki asko egoten dira. Orduan, kontuz, ez joan, jendea zapaltzen eta horrelako gauzak hor beste gomendio bat. Gomendio ona, azken hau, Eta hirugarren gomendioa eta ja ikusi dut zuen aurpegietan ez zaizuela interesatzen kontatzen ari naizena, beraz... Zergatik? Ba, zuen aurpegietan nabaritu dut. Hirugarren gomendioa da, albalin baduzu, Landako eguneko zonalde horretan, han inguruan dagoen sushi jatetxera joan zaitezte. Oi, esango jori. Zergatik. Zer bestela mai gabe geratuko gara. Reservatu dugu. Bale. Orduan, lasa ez da? Joan eta probatu. Esaera zerbat Ta azken egunetakoa berreskuratu nahian Ez dakigu Nola zaintzen dan irrifarra? Ba, bigarren kafea entzunez, diote mendik. Ze polita. Eta zure gomendio jarraituko dutela, diote mendiko juri. Gomendioa, pazientzia eukitzea. Begira. Panik nire maite dut, ez dut maite erdi eskas egotea. Ze beti nagoituta egoten ondo. Ondo, promedio honeko 80 gora. Pixketa, nagoain gaizki, esan dut. Itzulea garen abarituko du, ez, ahotxea bere tokian daukat, hitz egiten ari naiz, energia puntu bat badaukat, baina enai sentitzen... Bai, hori ez daudela euneko egunean. Hori da. Eta atzeit askotan gertatzen, eta bain, hasten naiz pentsatzen zer janote dudan, nik gorputza horrela ukitzeko. Eta badaukat nire sospetxa, susmoa. Ai, zure susmoak dituzu. Bai, pixkat ostra intoxikazioaren, itxura daukan ere gorputzeko, jori. Ezagutzen dut, sentsazio hori. Ezagutzen duzu baietz? Ez diot inorri gomendatzen. Ez nuke, nola esaten da, ez nire etxaiaren zatera, enuke nahi horrelakorik.
Bueno, baten zuen, bai. Batzuk badaude, Batzuk gogorritu zaizkit. Bururatzen zaizkit batzuk esateko, zuentzako, bai, zuei opa dizuet intoksikazio bat, baina... Indiokarrek dio, ostras, hori ez da ona, oso ona indiokar eskerrik asko, Eta eskerrak bakarra jan nuela, baina akaso ez da hori izan, ez dakit. Hori zen ere maite dut ez da, gorputzola erdizka eukitzea, baina nire apostua da gaur bazkar ordurako ondoren behar duela. Bueno, hori negoziatu dut gorputzarekin. Aha, Zer begira. negoziatzen duzu zen gorputzarekin? Egia zen ez. Ez. Nik, hola, Inoiz. pixkat azten danean, nik gaixotu naiz egiten, baina beti dago negu inguruan ez, egun batzuk non sentitzen duzun gorputza. Ai, hor da bil. Negoziatzen dut gorputzarekin da esaten diot. Bale, hau ez da momentu hona guretzat. Maitia, hau ez da momentu hona guretzat. Nunzuk aguantatzen baldin baduzu, nik zindagizut, datorren aste iristerako, nik mimatuko zaitu dala, joango garela espabatera, joango garela mendira, eta zainduko zaitu dala, eta kaso egiten dit. Negoziatu gaur berarekin da esan diot, azkar ordurako ondo embardeu, ze Durango dator, eta oso gaizki datorkigu gaizki jotea. Sorte du nazu, jaramon egiten dizula. Bai, nahiko, baina komunikazioa behar da gorputzarekin. Bai. Eta gero, promesak bete, Gero nik esatio zainduko duela eta zaindu egiten dut. Iruditzen zait zoragarri. Entzuleo, goizeko 10:22 minutu dira, eta guk aurrera egingo dugu, ze Eneko Iturbek, ze barkatu? Niri ez dut inork maite duta galdetu. Zein da zure maite duta, Goiuri? Hau izan deneko. Gora Eneko Iturbe. Ez que, nik esalia bukatzerako, Hortxe, Enekok, kiak. Oso ondo. Ez alduzu zure maite duta kontatu. Ez, zeintzen ere maite duta. Ez dakit, egon zara hortarteaten izketan, baina izango zen, nola Nola zaintzen dan. azultarako gomendioak esaten aritu da. Egon zara horizketan, zure kontuekin. Jesu Kriston, bazenuen kontu kontua egiten eta eta- zikina, guaine kontua eta zikina besteik ez. Ta haitxutzea, han batzuk eta bestek eta zarrak eta berrik eta antxe, Ta, ale, jode. Iama, bale. Bai. Goiuri. Nire negoziaketan hasiko naiz, nire gorputzarekin, nire eskuari esango diot, negoziatuko dut, segolako zaplaztekoa emateko zuri, ea jaramon egiten didan. Hau da, Goiuri, lotxa. nilek dion bezala nik ez dut ezer zor nahi, beraz, zein da zure maite duta. Ba, maite dut eza. Hala? Kontua da laguntza behar dudala. Adikzio bat daukat. Eta adikzio hori da, idealista eta fotokasa eta horrelako webgunetan salgai dauden etxeak ikustea. Eta kontua da, niri ez didala hon egiten, kontu honek, ze ikusten ditut prezioak eta sarretu egiten naiz, ez adibidez ikusten dut, nere herrian etxe bat txiki argirik gabea eta garesti eta esaten dut, eske nola dagoen etxe bizitzaren afera, ze gaizki, ez dago eskubiderik, pardon, nik nire buruari egiten diot kalte, baina ezin dut. Sartu, gustatzen zait kontrolatuta edukitzea, nire herrian zenbat etxe dauden salgai, zein den salgai dagoen berriena, inguruko herriak ere begiratzen ditut, Bale, gero baino, ikusten dut. zuk uste duzu jarrera politiko bat dela, alegia, etxe bizitzaren aferak kezkatzen zaituelako, eta edo badago pixkate kotillismotik eta... Pixkat, ez. Euneko Euneko eunean kotillismoa da. Kuskusiatzea. Eneko eunen dagoenean da, euneko eun. Baita, zu ez zaude gaur eguneko nino. Ez. Kuskusiatzea da, niri gustatzen zaida, baina ezin dut. Eta nire buruari esan nion, alokairuaren kontratua leister bukatuko zait, eta orduan beste etxe baten bila aritu naiz, eta topatu nuen, eta esan nuen, bida, nola, orain ez, tarte baterako behintzat topatu dudan beste etxe hau, aplikazioa desinstalatu egingo dut mugikorretik, zeia, ez daukat beharrik ez, topatu dut etxea, urrengo etxea, eta orduan, ez dut egunero sartu behar aplikazio hauetan. Hala ere, sartu egiten naiz. Gustatzen zait ikustean, kotigiatzea. Ez dakit zer den, baina adikzioa daukat. Ta gero gainera, egia da beti, imaginatu egiten dudala, etxe horretan bizi direnak, zer nolakoak diren, edo zer ofizio duten, ez? Hori gertatzen zait bereziki etxe oso garestiak direnean, eta hor ikusten dituzu batzuetan argazkietan, hobi batzuk, ez? Agian argazki batzuetan ikusten dira bizikleta batzuk, beste batzuetan ikusten dira paretetan
titulo pila bat, hor imaginatzen dut, izaten direla, ez dakit, etxe hau izango da abokatu batena, eta horregatik dozka hor tituloak paretan jarrita edo. Gustatzen zait irudikatzea, eta, bueno, arazo bat daukadala, eta zuekin elkarbanatu nahi nuen, ze oraintxe bertan, zuekin hitz egiten ari naizen bitartean, ari naiz Murziako Santo Angel herriko etxe bat ikusten, 555.000 euro, etxea oso handia, badauka igerilikoa, baino zeharo itxusia, dekorazioari dagokionez, eta mentxeari naiz ikusten, familia honen, ez dakit argazkiak, ze ez dituzte kendu paretetek iragarkia jartzerako. Ufa, bale. Orduan, txatean norbaitek balin badauka gomendiorik nik adikzioa gu gainditzeko, eskartuko nuke. Indiokorrek dio, banei gorputzak ez zit, abia, Goiuri, nahi zuet erakutsi, gure soinu mailan daukagun, erraminta berria. Zuk irakurri indiokorren 10:22 mezua. Bale. Joe, banei gorputzak ez dit kasuarik iten. Hau zer da, atzoko irratxaioan euken elarra artek esan zuelako, he vuelto. Horregatik izan zen? Horregatik izan da, horregatik gaitu diozo... Egia esan atzaritu nintzen firmwareak eta soinu mailetan aktualizatzen, eta ikusi nuen aplikazio berria hau zuela, firmware berriak, eta... Ojo, nere... Bai, muteatzen du, nere adikzioa elikatzeko beste gauza bat proposatu diatela. Goiuri, eta probatu dituzu bigarren eskuko gauzen webguneak. Barkatu. Horrek bai sortzen duela adikzioa. Hemen txena honi. Eta Gorka, ni oraindik etxeana da. Gorka, baino esleitu zizuten etxe bat, ezta? Etxe tasatu bat, edo nola zen, oraindik etzara joan etxe berrira, zertan da, konturi. Zo kontatu, niri interesatez zaizkit. Zuba gizu, bigarren eskuko aplikazioen favoritosek asko esaten dula zuri buruz? Zer daukazuzuk. Daukazu, txaron. Piraguak? Bai. Ados. Musikarekin harremana duen zerbait eduki behar duzu. Eta kitxo. Zia musikarekin oso zabala da. Bale. Hemen bi mikrofono, bi Newman KMS 105. Baina bat, inda prezio, zau jetxi gintzuten ba. Kakazarra. Eta gero dauzkat, baju bat, neuser bat, baju frantzesa dau, bosokakoa, baina 1.000 euro balio dituta. Gero eket projekt tokadisko horietako bat, viniloentzako irakurgailu bat, baina ez dau behar dudana. Gero dauzkat manopla batzuk piraguan ibiltzeko, ze orain neguan errekak oso zegoten dira mendi inguruan, eta gero dauzkat piragua bat, dagoena pixkatu urruti, baina prezioz geisten jarraitzen duena, eta egonen batean erosiko dio dana. Marijo Iturbe, Goiuri, neri berdina gertatzen zait, asko gustatzen zait etxeak ikustea. Bai. Marijo Iturbe zure ama da, o zuri zeba da? Neri zeba. Marijo, arazoa daukagu. Bai. Bueno, entzuleok, serio jarri bar dugu. Gioratxai bat egin bar dugu, eta Goiuri, zure adikzioa landuko dugu mikrotik kanpo. Ados, eskerrik asko. Mubia genduko izugu azte beterako. Bale. Entzuleok, gaur eragoaz, Eneko Iturbek lan egin duela, eta lan hori erakutsi beharko dizugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esan da bezala, Eneko Iturbek 2025ko hainbat musika, agerraldiei, publikazioei erreparatu die, eta ondori batzuk atera ditu. Un sueño que yo tuve. Inigo esan du bezala, 2025ko disko batzuk jaso ditut, orain hontan, 5 disko zehazki, batzuk nik ustet urte hontan esanguratsuak izan direnak, eta beste batzuk niri ere gustatu zaizkianak noski. Eta lehenik eta behin aukeratuet Bad Bunnyren Debí tirar más fotos. Ez dakit baten bat badagoen etxean Bad Bunny ezagutzen ez duenik, baina ezagutzen ez duenarentzat, Benito Antonio Martínez Ocasio, Bayamonen Puerto Ricon jaiotako musikari bada, reggaetoian zentratzen da gehien bat, eta aurten musikari honek urte hasieran, urtarrilaren 5 argitaratu zuen Debí tirar más fotos. Itxuraz, sinplea den azal batetik abiatuz, Puerto Ricoko kulturaren zati bat, Latinoamerikako beste leku batzuetara ere zarkatzen badu ere, kondentsatzen duen atzealde berezi bat du diska honek. Behar bada Bad Bunnyk orain arte argitaratu duen diskorik aberatsena edukiz.
Eta Puerto Ricoko izateagatik sentitzen duen arrotasun sakon berria ez den arren, Bastiodeko 6. album nontan inoiz baino nabarmenagoa da. Salsaren, plenaren eta reggaetoiaren erreferentziekin diskoak Benitoren alderdi ezberdinak hautematen diren 17 abesti zabaltzen ditu. Haragizkoa, nostalgikoa eta inkonformista. Diskotekan perreatu eta bere bikotekideoia faltan botatzeari buruzko ohiko letren artean kutsu politikoa duen beste batzuk nabarmentzen dira. Ala nola, lo que le pasó a Hawaii, non Puerto Ricoko gentrifikazioaren aurka abesten duen. Cuidado, Luis, cuidado. Nadie quiso irse y quien se fue sueña con volver. Si algún día me... Urtea hasi zen disko honekin eta izan zen, olako, boom bat. Bai, nik uste, badaolako ez, zenekuk aipatu bezala Goiuri Bad Bunnyren, alderik ola komplexuena. Gero, askotan salsa bera ere kokatzen dugu ez, Kubaren giroan eta baina, salsa Karibe osotko osagaiekin sortu zen, izatez salsa Nueva Yorken sortzen da, ez Karibean bertan. Karibearrek sortzen dute, baina Nueva Yorken. Eta Puerto Ricok badu salsaren eta musika tradizionalaren ikaragarrizko tradizioa. Eta nolabait berak horra jotzen du. Gero egia da egongo dira batzuk esaten dutenak, eske hau egiten zen, eta inorketzion jaramonik egiten, egia izan daiteke. Baina oso ondo zartzen du bere musikan, Puerto Ricoko musika tradizionala bera, eta horrek ematen dio, beste aberaztasun bat, ez? Reggaetoi patroiak egonda ere, organikotasun hori ere badagolako diskoan, ez? Bai, nik ere gehituko nuke, disko honekin baita lortu dula, nolabite, nik ustet, kanpotik ikusita, reggaetoian, denok estereotipo bat dugula, denak direla letra, orokorrean, festa giroko letrak, musika nahiko monotonoa, eta nik uste Bad Bunny honekin lortu dula, nolabite estereotipo hoi, generoan estereotipo hoi, aldatzea, ze letran aldetikan kutsu politiko bat hartu du, estilo aldetikan baita, asko ezberdin du da, genero barrun, eta nik uste baita estetika oso personala hartu dula disko honek, ze reggaetoian nik ikuste detena bintzat, hau kanpotikan ikusita esango nuke reggaetoian orokorrean estetika nahiko antzekoa mantentzen dela, baina disko honekin azalak bakarrikan nolabite ezberdintza lortu dula. Eta orduan nik horregatik ekarriet disko gona. Gomendiotxo bat, inoiz gomendatu dugu hemen, baina ziurrenik entzureren batek ez du ikusi. Disko honekin batera, labur metrai bat, film labur bat kaleratu zen Bad Bunnyk. Nik ere ez dut ikusi. Debi tirar más fotos, diskoaren apostu politikoari edo erabateko zentzu ematen diona, eta Puerto Rico aldarrikatzen duena gentrifikazio, invasio eta jankismoaren gainetik, eta benetan niri kortoak berak eman zidan beste Bad Bunny bat ulertzeko aukera. Diskoa berak ere bai, baina kortoak, fin laburronek, erakusten du, eta teknikoki ikaragarrizko lana egin dute, beraz, oso gomendagarria, YouTubeen daukazue ikusgai. Thought it well, and maybe even time could tell that all I know and all I've known could fit into a little tiny box, and all the world would laugh and loose their socks. Entzuten ari garen hau Black Country New Road taldea da, eta aurten bere 3. diskoa atera du Forever How Long, apirilaren 4 zehazki, eta taldeak 6 taldeki ditu, oso nahiko talde berezia da, Ze ditu bateria, biolina eta mandolina, saxofoia, gitarra, teklatuak eta akordeoia eta basua. Orduan, esan dezakogu nahiko zabala dela. Cambridgeko talde bada, erresuma batukoa, eta orokorrean rock alternatibo eta indie rockean edo artistikoagoan
uztartzen da. Eta bueno, disko berezia zergatik, ze taldearen aurreko diska, 2022an argitaratutakoa Ants From Up There, estreinatu baino 5 egun lehenago Isaac Wood taldeko abeslari eta gitarra jole ohiak taldea utzi zuen, taldea utziko zuela iragarri zuen. Woodek kantuak idazterakoan eta interpretatzerakoan bai, etzela eroso sentitzen adierazi zuen, baina taldeko kideek baldintza honekin bukatu zutela adierazi zuten. Eta taldeak beraz jarraitzea erabaki zuen, baina uko egin zion bere aintzinako materiala zuzenean jotzari, bitxia eta desegokia izango zela sentituz. Eta aukera bat ere, ez zegoela aukeretan sartzen ere. Eta beraz, zuzeneko bat egin zuten 2023an nola baite, taldearen fase berri horren arrasto bat egoteko, eta horrek abestien estiloan aldaketa nabarmena ekarri du, ze lehen taldearen ohiko letrak ziren tristura edo nahiko musika melankolikoa zen, melankoliatxua, eta fase berri honetan guztiz ezberdina da, ze adiskidetasuna eta mezu positiboak adierazi nahi dituzte. Eta beraz, hau taldearen aro berri honen lehenengo estudioko lana da, eta neri pertsonalki hau da nire urteko diskorik gogokoena, ze taldeak ere asko esan nahi dut niretzat, eta hau. Black Country New Road, Forever How Long, hause apirian kaleratu zuten lana, eta nekoren gaurko urteko bigarren proposamena, edo bigarren disko nabarmena. Nik genuen ezagutzen Black Country New Road egia zen, eta oso interesgarria sortatzen ari zait. Bai, segurazki, jendeak ez du ezagutuko, hau eta datorren taldeare, ze agian hemen ez dute inbesteko arrakasta lortu, baino, adibidez, Black Country New Roadek bai lortu du arrakasta batez ere erresuma batuan, eta estatu batuetako festival giro hoietan. Eta, nik honela deskubritu nituen, eta egia esan asko gustatzen zait. Bagoaz urrengoarekin. Bai. You can stay with me, baby. You can stay with me and nobody would care. You can stay with me. Getting Killed. Bai, Giz taldeana. Hori izan Giz, ez da nola euskatzen zen, Giz. Bueno, taldea Cameron Winter, ahotsa gitarra eta teklatua, Dominic Digesu, basua, Emily Green gitarra eta Max Bosin bateria joleak osatzen dute. New Yorken sortu zen eta hau ere indie rock, art rock, estilo besteak oso kolore britanikoa zuen bezala honek, kolore amerikar nabarmenagoa du ez. Bai, eta talde hau ere, Black Country New Roaden giroan eginda famatu. Eta 2023an diskoa argitaratu zuten, 3D Country, eta Giz boskote izatetik laukote izatera pasazan. Eta 2023ko abenduan 22an Foster Hudson gitarristak irteera adierazi zuelako. Geroago Digesu eta Greenek onartu zuten taldearen aldaketa, faktore motibatzaile gisa ere hartu zutela, eta horrek behartu zutela nolabaite lankidetza ikuspegi berri bat sortzera eta fintzera. Eta 2025ko urtarrilean grabatu zen diska, Cameron Winter abeslariak bakarkako diskoa estreinatu, baino pixka bat lehentxeago, pixka bat beranduago, barkatu, 2024an heavy metal argitaratu eta hilabetera diskoa grabatzen hasi ziren. Eta uztailaren 24an ja Cameron Winterrek konturatu gabe Trinidad abestia, diskoare Trinidad abestia filtratu egin zuen bere Instagrameko horrian, eta
handikan 5 egunera abestia estreinatu zuten ofizialki uztailaren 25. Eta diska irailaren 26an argitaratu zen. Hoxe Gizen Getting Killed diskoa, iraian kaleratu zutena esan da bezala, eta nekoren 3. nolabait nabarmentzeko diskoa. Talde, ezagunagoa esango dugu laugarrena, eneko? Bai, segurazki bai. Agian askok ezagutuko dute. I apologize for the no reply. Wish I could describe what goes on inside. Get these butterflies when they make Tame Impala taldea da hau. Bakarkako taldea da, kuriosoa da, bakarkako, pertsona bati talde deitzea. Kevin Parker da, Australian jaiotakoa, Sydneyn, eta musika psikodelikoan jorratzen du, eta diskontan elektronikara jo du pixka bat gehitxeago, eta rabe estiloko musikara. 2008ko otsailean elkarrizketa baten Parkerrek esan zuen urrengo diskoak egiteak ez zuela hainbeste iraungo, eta ideien loraldi batean zegoela, eta 2008ko otsailean beste elkarrizketa batean baieztatu zuen beste Tame Impala disko bat egongo zela, eta berak espero baino lehenago, denak pentsatzen genuen azkarrago aterako zela, ez 5 urte pasako zirela, baina Esango nuke, seituan egingo dute, handik urtetera, oso gutxirango duenek, handik urtetera, hau segituan daukat 5 urte. Bai. Eta Parkerren arabera 2023an hasi zen, ditbiten lanean, eta 2024ko martxoan bere burua grabazio estudio bateko argazki bat argitaratu zuen, ez kezkatu mezua esanez, nola bite, irizen ari zela diska. Beste urte eta biku. Bai, hori da. Eta diskoaren iragarpenaren aurretik Parkerrek kontzertutxo batzuk egin zituen Fremantlen eta Wave House estudioetan, Indie Australian, eta musikariaren arabera sakonki inspiratuta dago Bush Dove markatu kulturan eta mendebaldeko Australiako rabestenan. Eder, hause Tame Impalaren Dit Beat? Bai. Olaxe? Dit Beat, bai. Eta, hemen aipatu nahiko nuke, ze kritika nahiko zabala jaso ditu, askok esan dute, gustatu zeiela eta beste askok ez. Eta, nik uste esan dutenak diskoatzaiela gustatzen dala gehien bat, bere lehengo estilotikan pixkat ez nahiko aldatu delako. Eta, nik esan nahiko nuke aldaketa guztik musikalki positibok didela. Ze azkenen horrek esan nahi duzu garatzen ari zadala, ezta? Musikalki, eta asko pentsatzen dute, aldaketak ez direla beti oberenak, baina nik uste hau badela aukera bat musikariari emateko. No Reply kantua entzuten ari gara, Tame Impalaren azken lan hortatik, ditbitetik, baina azken kantu bat ere badugu, azken talde bat, azken bakarlari bat, proiektu bat ere baduelakoenekok, hau urtearen azken txampan atera da, eta ezagutuko duzu, Segurazki, bai. Fruita roja i rodona, aquí l'endevina, òbviament és la poma que està prohibida. Ezagutzen ez duenarentzat, gutxi egongo direla. Pentsat, Rosalia Vila Tobella, Bartzelonan, Katalunian jaiotako musikari bada, pop musikan uztartzen duena gehien bat. Rosaliak Motomami argitaratu zuen 2008an eta bere bira amaitu ondoren, eta urte berean, beste diska gehiago argitaratu zituen, besteak beste, Rau Alejandrorekin eta baita Bjorkekin. Bjorkekin abesti bat argitaratu zuen, esango dugu, handik handatorrela bien arteko kolaborazioa. Eta Motomamiren promozio garaitikan esaten zuen 4. disko baten ideia lantzen hasia zela, eta 2024an
argiagoa adierazi zuen bere proiektu berria bilatzen ari zela. Sare sozialetan eta elkarrizketetan pistak eman zituen ala nola R4 aipamenak, Magdalena Beiri Imaginal diskoaren estetikarekin jolastea, eta urte hasieran album berria argitaratzea helburu gisa helburua zela partekatu zuen sare sozialetan. 2025ko udan albumak gero eta modu irekiagoan iragartzen hasi zen, Hitz aldizkarian jakinarazi zuen September Managementen fitxatu zuela eta diskoa urte amaiera espero zuela. 2026ko arena bira batekin. Uda osan bere Instagramean simbolismo ugari egin zituen, pentagrama, grabaketa estudioak, arte erlijiosoa eta bar. Eta el aldizkariarekin adierazi zion diskoa oraindik amaitu gabe zegoela eta Motomamitik oso ezberdin entzuten zela. Eta urriaren erdialdean ze gertatu zen, Bergain piezararen partitura partekatu zuen, eta hiri handietako kartel misteriotsu batzuk agertu ziren. Eta azkenean urriaren 20an Times Squaresen pantalla digital batean eta Kaiauko plazan, diskoaren izenburua eta zala kaleratzeko data ofiziala iragarri zituen. Eta hau ere aldaketa disko bat izan da. Nik uste gaur aipatu ditudan denak aldaketa diskoak izan direla. Eta aldaketa guztiak positiboak dira. Baina nik entzun dut kritika bat diskonen inguruan esaten duena, nere inguruan jende askok esaten zuela historiako diskorik hoberenetariko bat dela. Ez da, kontzeptu hori existitzen. Bai. Ezinezkoa da. Ni kontzeptu horren aurkanago, baina ez. Ez dut esan Rosaliarena ez dela historiako diskorik onena, baizik eta ez dela existitzen historiako diskorik onena. Bai, horta esen, Juan, zerk esan nahi du historiako diskorik oberena dela. Askok esateziaten bai, eske orkestak erabilitu. Bueno, badaude beste 1000 musikari orkesta musikak erabili ditunak. Besteak beste lehen aipatu dugu, Bjork. Bjorkek ere bere karreran zehar orkesta erabili du, behin baino gehiagotan, eta esan ditzazkegu hemen orain orkestarekin kolaboratu duten musikariak, eta ez genuke zerren dago amaituko. Beste batek esatezian bai, eske abesti baten bukaera urrengoarekin, hasierarekin lotzen da. Hori ere, egin dute milaka eta milaka musikari. Bai. Eta disko ona da, bai, noski dala ona, baina hoberenetarikoa, ez dakit hori kontzeptu hori nola landu beharko litzaken. Orduan. Zein dira irizpideak? Bai. Ezin da. Niretzat disko hon bat da, nire asko gustatu zaita, asko izugarri. Egunero entzuten dut. Edo ia egunero. Baina, nik enuke esango historiako disko honena dela, baina nizuke esango ez da The Beatlesen, bueno, dela... Hora, etorriko da Goiuri eta bere The Beatlesekin duen harreman berezia. Ez daukat harreman berezia The Beatlesekin? Ez, Queenekin dokazu. Queen gorrotu dut, hori bai. Baina esan nahi dut... Bai? Teko zegoto! Baina, historiako disko honena... musikarekin esan barroan, baina pelikula ere, historiako pelikula honena ez da existitzen. Esan dezakezu zure gogokoenetariko bat dela. Hori, bai, ulertu ezaket, baina... Edo gogokoena. Edo gogokoena hori da, baina hortikan historiako hoberena izatea, nik usteet aldaketa hor handia dagoela. Eta badagoela, alde bat nahiko ez dakit. Nik uste hor gertatu dela, baina gertatu da orokorrean Rosaliarekin kritikaren beharra handia egon dela, oso artista handia eta esanguratsua delako, eta orduan esan beharra dago diskorik onena dela, edo esan beharra dago Rosaliaren ez dakit hau esan den, igual gure horrengo gonbidatok badaki hau esan dute baino. Rosaliaren teknika bokalarekin sartuko zen norbait bere kantu lirikoan murgildu den horretan, eta ez dakiz zer, eta nik uste disko ona dela. Egia da bestalde, badaudela gauza askor, pixkat jendeak deskubritu dituna Rosaliarengan, eta musikan hamarkadak, edo ia mende bat daramatenak ere ez, eta jendeari entzat ikustezin direnak, eta horrek akaso jendearen, norbaitengan amorroa sortzen duela, zergatiko de repente da inona orkesta sinfonikoaren erabilera bat, eta gero inoreztua orkesta ikustera, eta takitu. Nik uste
ez hainbeste eta ez hain gutxi, dena bere tamainan, eta niretzat ere disko interesgarria da, eta horrela behar dute izan diskoek ez, zerbait eskaini, zerbait gozarazten dizute, eta erotu beharrik gabe konsumitu daitezke edo entzun daitezke. Baina tira, jarraituko dugu nahi dut, beste batean Rosaliaren inguruan izketan, ze orain goizeko 11 minutu bat ditugu eta azken ordukoaren bila, egin behar dugu salto estudio zentraletara. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon, kontatuko dugu Askapena erakunde internazionalistak mobilizazioak egingo dituela aste honetan Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko eta herri venezuelarrari elkartasuna adierazteko. Deialdiak 3 egunetan banatuko dira, abenduaren 4 bihar Bilbon Gasteizen eta Iruñean, abenduaren 5 Donostian eta abenduaren 6 Durangon. Askapenaren arabera Venezuelaren aurkako erasoa ez da berria, gertatutako aspalditik jasaten ari diren ofentsibaren areagotzea baino ez da, eta antolakundeak gogorarazi du Venezuelako herriak jasandako erasoen jatorriak. Hugo Chávez presidente bihurtu zen garaira atzera egiten duela eta ordutik etengabeak izan direla jasotako erasoak. Antolakunde internazionalistak azpimarratu duenez, 2 hamarkadatan zehar prozesu bolibartarra suntsitzeko saiakerak zenbatezinak izan dira. Antolakundeak gogorarazi du mobilizazio guztiek helburu bakarra dutela. Herri venezuelarraren autodeterminazio eskubidea defendatzea eta kanpoko esku sartze oro salatzea. Eta nazioartean jarraituko dugu, Venezuelatik Brasilera goaz, izan ere Jair Bolsonaro, Brasilgo presidente ohia, 27 urte eta 3 hilabeteko kartzela zigorra betetzen hasi zen duela astebete kolpismoagatik, eta erregimen itxian gutxienez 7 urte eta erdi eman beharko ditu kartzelan justiziak zabaldutako kalkuluen arabera. Hain zuzen, Brasilgo zigor betearazpenen epaitegiak Gorte Gorenera bidalitako dokumentuaren arabera buruzagi ultraeskuindarrak 2033ko apirilaren 24an soilik izango du espetxe erregimen erdi irekiaren onura eskatzeko eskubidea. Onura hori ematen bazaio Bolsonaro, orduan 78 urte izango dituenak, espetxetik aldegin ahal izango du lan egiteko edo ikasteko, baina bertara itzuli beharko du lotara. Epaitegi beraren kalkuluen arabera, armadako erreserbako kapitainak baldintzapeko askatasuna eskatzeko eskubidea izango du, eta horrek kartzelatik irteteko aukera emango dio, baina murrizketekin eta bermeekin 2037ko martxoaren 13an, 82 urteak bete baino egun batzuk lehenago. Gogora ekarriko dugu Bolsonaro, Brasilgo Polizia Federalaren egoitzako ziega berezi batean betetzen ari dela zigorra. Luis Inacio Lula da Silva, egungo presidentearen kargu hartzea eragozten saiatu zen konspirazio batekin buru izateagatik errudun jo zuten. Azaroaren 23an atxilotu zuen poliziak ihes egiteko orkatilako gailu elektronikoa apurtzen saiatu ostean. Eta hementxe utziko dugu oraingoz boletin hau 12etan, eta ostean ere ordu bateko albistegian, naiz errateko informazioaren arian. Eskerrik asko ba, Itxaso Leon, guardiko 12etan informazioari heltzen jarraituko dugu hemen naiz irratian. Oraintxe Gartxotun Zain Letonaren txanda Doñetatik haratago podcastean murgilduko gara, Lide Hernandorekin, Bele eregin, soinu frogetan murgiltzen garen bitartean entzuleok segituan garazuekin, eta gure elkarrezketa akustikoarekin. Ongi etorri entzule Doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela gure belarriak goxatu eta kantu berri batzuk ezagutzeko. Aste honetako lehen gomendioa ekartzeko orduan, asteburuan bizitako momentu bat berreskuratuko dut. Izan ere, Maestro Espada talde puska ikusten egon nintzen. Larun batean, Murtziako bikote bada, Alejandro eta Victor Hernández anaiek osatzen dutela, eta izugarrizko kontzertua eman zuten Donostiako Antzokizarran. Esango nuke urte honetan ikusi dudan kontzertu berezienetako bat izan zela. Lehenago banekien Murtziako folklore tradizionala, gaur egungo elektronika eta soinuekin hasten zutela, eta euren izen bereko lehen diskoa, Maestro Espada, izenekoa, 1000 aldiz entzun dudan arren, zuzenekoan ez dituen ikusi, eta benetan maiteminduta atera nintzen eskaini zutenarekin. Gaurkoan Karriles kantua ekarri nahi izan dizuet, euren lehen diskolako eta proiektu honetarako idatzi zuten lehen kantua dela dio, hemen internetek ez nekien, eta egia esan diskoaren tonua asko adierazgarria dela esango nuke, diskoaren tonua adierazteko oso kantu aproposa dela. Naiz, hemendik euren lehen disko
osoa behin eta berriz entzuteko gomendioa bidali nahi dizuedan, gaurkoan nik konbentzitzeko moduan kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Eta horixe izango da aste honetako lehen gomendioa. Esan bezala, 2024an kaleratutako Maestro Espada diskoko Carriles kantua. Hementxe duzue. Los carriles de esta huerta mía, yo los cruzo cuando acaba el día. Y a la boca del sueño me llaman los carriles de esta huerta mía. ¿Qué voy a hacer con las manos manchadas de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi ser. Los carriles de esta huerta mía. Por la cara que tiene fobia, hay la luna de esta huerta mía. A la noche yo a la travesía y a la aurora mi huella se olvida. ¿Qué voy a hacer con las manos manchadas de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi ser. Los carriles de esta huerta mía. ¿Qué voy a hacer con la mano manchada de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi ser. Los carriles de esta huerta mía. Hortxe entzun dugu Maestro Espadaren Carriles kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Aldous Hardyren Treasure kantua izango da. Aldous Hardyn Zelanda berriko kantautore gazte bada, eta barrura begira kantatzeko edo introspektiboa den ahotxe melankolikoarengatik ezaguna dela esango nuke. Kantu hau, Treasure izenekoa, 2019 urtean kaleratu zuen Designer diskotik atera dut, duela gutxi ezagutu dut gainera, gomendio bati esker, eta bertan instrumentazio delikatu xamarra, eta batez ere oso atmosfera intimista bat sentituko duzue. Letrak ere, adi bazaudete, poetiko xamarrak eta enigmatiko xamarrak direla ere ikusiko duzue. Eta hau guztian astuta, benetan efektu hipnotiko xamarra sortzen du, Aldusek nire ustez, emozioz beterikoa gainera, eta esango nuke entzuleare pixkat deskolokatzeko gaitasuna baduela, hori bai, zentzu onenean, ni behintzat maite mindu nau Aldous Hardynen egiteko erak, eta horregatik, aste honetako bigarren gomendio gisa, Treasure kantua ekarri nahi izan dizuet. Hementxe duzue.
I made it again to the Amazon. I've got a race the same as the others, and I see it far cleaner than that. Expecting to be ready for 3. I just stood up, and I mean it, I have better than that. Rock in my hand, a living mirror, a braided cover of love. I've got my eye on you, treasure. What will you do if the game keeps changing? Will you die on the vine, choosing it over? When you bleed out, you know better than that, and that you could take it. Rock in my hand, a living mirror, braided cover of love. I've got my eye on you now, treasure. A hand in time, that's no miracle. The arrival of none, finding the gallows. Now that is something, when we need it, we'll know better than that, and that we could beat it. Hortzentzun dugu Aldous Hardingen Treasure kantua. Aste honetako 3. gomendio gisa Rita Payesen Nunca vas a comprender kantua ekarri nahi izan dizuet. YouTubeen arakatzen den biela ezagutu dut Rita Payes, Kataluniako kantautore eta tromboi jole gaztea, eta pixkat informazioa arakatzen ari nintzela, San Andreu jazz banden ikasketak egin zituela irakurri dut. Eta horrek jazzean egindako astapenak zuzenean eragin zituela dio hemen internetek. Egia esan, kantu hau oso berezia iruditu zait. Batez ere jazza, boleroa, bossanoa, baina oso kantautoretzatik gertu dagoen estiloa ere baduelako.
hori guztia nasten du, eta oso erakargarria egin zait baita, hauen. Elisabet Roma ondoan duen gitarra jolearen lana izugarri gustatu zait, eta orokorran kantu guztiak duen baif berezi hori. Letrari aditzen badiozute, pixkat maitasunaren inguruan ari den kantu bat da, eta batez ere normalean guk maitatzen dugunean bestalde ez horrek eragiten dizkigun min eta bestelakoen inguruan. Benetan melankoliaz beteriko kantu intimo bat dela esango nuke. Izugarri gustatu zait, aste honetako deskubrimentu bat da, eta hona ekarri nahi nizuen, 3. gomendio gisa. Beraz, hementxe duzue Rita Payesen Nunca vas a comprender. Nunca vas a comprender que yo te quise. Nunca vas a comprender cómo lo hice. Tú me hablabas del amor, de eso tan bello. Te faltó por demostrar que eras capaz de vivir aquello, pero no te olvides, por favor, que sigo aquí, ya no quiero sufrir más por ti, mi amor. Con el tiempo decidí que es un recuerdo todo aquello que viví y me mató por dentro. Vas a comprender que yo te quise, nunca vas a comprender cómo lo hice. Tú me hablabas del amor, de eso tan bello. Te faltó por demostrar que eras capaz de vivir aquello, pero no te olvides, por favor, que sigo aquí, ya no quiero sufrir más por ti, mi amor. Con el tiempo decidí que es un recuerdo todo aquello que viví y me mató por dentro. Hortxe entzun dugu Rita Payesen Nunca vas a comprender kantu puska. Aste honi
agur esateko, eta laugarren gomendio gisa, Cinematic Orchestrak Patrick Watsonekin batera duen To Build a Home elkarlana ekarri nahi izan dizuet. 2007an kaleratu zuten Cinematic Orkestrakoek, eta izugarri gustatzen zaidan kantua da. Zergatik ekarri dizuetan, elkar lan berezi badelako, gainera ahots nagusia eta pianoa kasu honetan, Patrick Watson kanadiarrak eskaintzen du, eta oso balada melankolikoa eta emozionala dela esango nuke, akorde simple batzuekin hasten da, baina pixkanaka Cinematic Orkestraren lan guztietan hainoikoa den gorantza juteko joera horrekin, egia esan sentimentu ugari transmititzen dituen kantu bilakatzen da, eta letraria ditzen badiozue, esango nuke etxe bat, ez dakit metafora gisa, edo fisikoa den, baina emozionala edo intimoa den etxe hori sortzearen prozesuaz ari da, ez da baita iraganerako salto batzuetan, oroitzapenetan oinarritzen. Izugarri gustatzen zait kantu hau, eta ederra iruditu zait aste honetako azken gomendio gisa. Beraz, Cinematic Orchestrak eta Patrick Watsonek elkarlanean kantaturiko To Build a Home izango da azken gomendioa. Urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zaindu zaitezte. Aio! There is a house built out of stone, wooden floors, walls and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. I built a home for you, for me, until you disappeared from me, from you. It's time to leave. Time to die. Entzuleo, goizeko 11:25 minutu izango dira, oraintxe hain justu, mentxe naiz irratian zuzenean, guk soinu frogak amaitu ditugu, eta gartxotun zain letonari, azken kantu hau zartxo bat moztuko dugu, nahi dugulako, urrengo minutuetan, gure gonbidatuarekin lasai eta luze aritu, baina gozatuko zenutelakoan, gartxotun zain letonaren, proposamen musikalekin egingo dugu guke aurrera. Sandakoa, mentxe, bigarren kafean txarete. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Basamortuan egon denak, badaki ura eta area bereizten, emaria ez da mirari,
Lorpenik ez da muturrekorik gabe eta salbatu duten hortentek ito nahi. 3 hamarkadaz, huts guztien balada luzea konposatzen aritu da lider Nando. Ondo daki, borrokak ondo autotu behar direla. Ametsak ere bai. Izan ere, basamortuan egon denak, badaki, ura eta area bereizten. Diskoa izpide hartuta, zer esango dizut banik jada ez dakizuna, Beleren abestiak tatuaiak direla, memorian dantzan gelditzen direla azalean, baina kuilua igatu dutela eta orain azala digutela laztantzen. Basamortuan egon ote, naizen ez dakit zintzoki esaten, errari ibili naiz baina. Arro egoteko moduko proiektua ondu du Belek, eta damutu arren arrokeri pixka batek noiz egin digu kalte. Muturrez zerura diskoa egin du, egin aditzaren izki guztiekin, do it yourself modura. 80ko hamarkadan jaio ginen gazteontzat hori baita aukera, edo maratoia, edo eskulanak. Lidek eskulanak aukeratu ditu, eskerrak oraindik baden jende naturala. Eta gurean dugu, elkarrizketa akustikoetan, galderak erantzun eta musika pixka bate eskaintzeko egunon, Bele? Kaixo egunon. Bele, Lide ez dakit nola deitu. Lide, Lide, egunon Lide. Bale, nik esan dut eskulanak aukeratu dituzula, baina agian maratoiak ere egiten dituzu. Orain ez, baina maratoi erdiak behobia egin dut hainbat alitan. Eta birak batzutan maratoiak ere badira. Hori da, eta maratoi, eta serien maratoiak, vamos, danak. Osea, eguraldi honekin gaina. Maratoiak korri egitetik garatago egin daitezke, beraz. Hori da, hori da. Bueno, hilabete, eskaz, diskoa kaleratu zen otenetik. Hemen bilen kontuak egin nahian, hilabete bat ken lau egun izango da, ez? Hori da. Precisamente. Baina kosta egin zaite dislexia puntu bat garatu dute bapatean. Lehen aipatu ez dute beste disko batekin batea egun horretan Rosaliaren egun berean. Rosaliaren egun berean atera zenuen. Yes! Bai, gainera ikusen duen sarean ez, mundu guztia Rosaliari buruz ari da, gaur beste bi diskotzara atera dira, eta uste dut, bata aipatzen ari garen muturrez zerura uzala, eta bestea Del Valen diskoa izango da. Del Valek egun horretan ere kaleratu zuela, eta bai izan zen egun potolo. Zer modu zaude, Lide? Hainbestean. Sakondoko dugu ontan edo ez? Bueno, disko atera osteko asteak beti dira nertzako oso gora beratsuak. Onak eta txarrak aldi berean. Orduan, pixkatori transitatzen. Alde honari helduko diogu, venga. Zenolako hau zapore hautzi dizu, 3 aste pasatxo hobetan gertatu denak, zenolako lehenengo sentsazioak bildu dituzu, dagoeneko hilabetean borobilduko dugu, diskoak eman du pixka bat jendearen feedbacka jasotzeko, zuzeu ere diskoarekin, ez dakit, kokatzeko, nola zaude zentzu horretan? Ondo, esan bezala, hori, oso zaila egite zaite sentsazio zuzen edo bat eukitzea, baino esan behar dudana da, jaso dituan feedback guztiak positiboak direla, ez didala inork esan, ez dakit aurreko diskoa baino gutxiago guztu zaionik, edo ez dakit naizetanik eskatu beti zintzotasuna. Orduan, posik, alderretari. Aurreko diskoarekin alderaketa batzuk egin dituzu dagoeneko hainbat entrebistetan, eta irakurri dugu gauza batzuk, bueno, pixka bat, kendu egin dituzuela zuen bidetik, edo nolabaite bazeudela lehenengo diskoan, apostu batzuk, igual bigarren diskontarako etzirenak edo. Bai, soinu zalatzea gustatzen zaigu. Neri, hori, eske aldaketak ematen dit gasolina, ez? Osea, neri estilo asko gustatzen zaizkit, eta saiatzen naizen arren koherentzia mantentzen batez ere komunikatze aldera, jendeari ulertarazte aldera zer den Bele, ez? Hori zaila da disko batekin, eta zailagoa da bigarren disko batekin, ez? Desbio handia balin bada jendeari, ez zaio oso argi. Igual bost diskorekin jendeak bataz besteko sortzeko aukera gehiago dauka, ez? Bai, orduan bigarren bat beti da pixkat erronka, ez? Aurrekoaren konparatiba dagoelako. Baina, bueno, dena den esango nukenik musika beltzaren munduan txertatuta jarraitu dudala, naiz eta aurrekoan agian R&B eta soulera gehiago gerturatu nintzen, da oraingo honetan funk, disco eta doinu dantzagarriagoetara, hola, simple esatearren.
Zenbat izan du zenolako eragin izan du honetan lehenengo diskoaren defentsa guztiark, bueno, nik aukera izan dut pare bat alizuek ikusteko, zuzeneko oso landuan, gogoan dute lehenengoa zera Javi Etxarrirekin batera ikusi nuela, eta momentu asko zeuden, zuzenekoan, horrela elkar begiratzeko, eta pixkat, harritu egiten duen zuzeneko bat zen, eta ez dakit zuzeneko horretan ere egindako lanketek, bideak, ahotsetan ere zuzeneko lanketa asko egintzen dituzten, diskoan ere badaude horrelakoak, eragin izan du zuzeneko horrek, edo nolabait aparkatu duzue sentsazio hori eta esan duzu, bueno, guazen diskoa begitera eta zuzenekoa montatuko du ondoren. Nik uste izan dela zuzenekoetan topatu degun hori, harimutur hori tiraka pixkat gehiago esplotatzea izan dela asmoa, ez? Ikusten nuen bazegoela jendea, esan behar dut estilo hau Euskal Herrian jorratu izan dela, baina ez da estena bat sortu inoiz. Orduan da estilo bat oso arrotza egiten zaiona jendeari. Orduan naiz eta gustoko izan publikoko batzuei ikusten nuen como etzegola como dantzan askatzeko, ez, zuzeneko sugarrik edo. Orduan esan dugu, guazen pixkat erraztea jendeari dantza egitea, ez? Pixkat horretatik dator abestiak pixkat dantzagarriagoak egitearen asmoa, bomboa negras esaten dan hori, ez? Bomboa beltzetara, venga, erresago egingo dizuegu, 1, 2, 3, 4, venga, dantzatu. Baina ez dugu errotik kendu nahi izan aurreko biran sentitzen genuen hori. Nola baita esataren zaketa azaldu dizudan. Bai, zalantzari gabe, azaldu duzula. Bueno, pixate ekoizpen prozesuaren inguruan ere galdetu nahi nizun, ikusi dugu fanzine horretan, gero itzen dugu fanzinearen inguruan. Bueno, diskonen muina berriz ere Inigo Etxarri eta Lider Nando izan direla. Formula mantendu duzue, gero zuen buruei eskatu diezue, hori ez, harimutur hori, aipatu duzuen harimutur horri, beste harimuturtxo batzuk topatzea, baina formula horixe izan da. Bai, oso eroso gaude biok elkarlanean egia esateko, elkar oso ondo ulertzen dugu, eta asko diskutitzen dugu, noski, baina konfiantza dagoelako, ez? Eta nik uste eztabaida horietatik ateratzen dugula baita ere alde ona, ez? Ez bagenu eztabaidatuko eta berak proposatzen didan guztiari nik men egingo banio, igualen nintzake horren gustora geratuko, ez? Eztabaidatzen dugu, ideia guztiak etzaizki alako gustatzen da berari nereak ere ez. Orduan saiatzen gera elkarri gauzarik onena ateratzen. Hala ere nik egia da denborarekin igual noizbait etorkizuna nahi dudala burbuila hori puskatu ere bai, ez? Kanpotik feedback berriak eskatu eta agian gure mikrounibertso honetan ez dagoen norbaiti laguntzeko eskatu, noizbait egingo dut hori. Mikrounibertso hori aipatzen duzunen, hortik kanpo ari zarenean, zue biotatik kanpoko norbait eta zari zara, alegia, zuen zuzenekoetan dagoen musikari puxka horiek ere, dauden musikari puxka horiek ere, izan daitezke momentu batean hor txertatzen direnak, edo? Bai, de hecho, horiek txertatuta dauden nola bai, batzuetan ere iritzia eskatzen diet. Gehiago nioen, beste ekoizleren bat, horrelako gauzak, ez? Letragileak, nik beti idatzi ditut nik nire letrak. Bueno, eroso sentitu naizelako idazten, baino egia da beti, denok erortzen garala beti formula berdintxuetan, mania batzuk ditugu, metafora konkretu batzuetan erortzen gara beti, eta polita dela batzutan askatzea horretatik, eta beste batzuei eskatzea zure letrak idaztea, ez? Horren, azken aldin nabil, ni beti nabil urrengo proiektuetan pentsatzen, eta noiz bait hasiko naiz, hola gauza haueketatik, kanpotik eskatzen, ezagit. Ekoizleak aipatu dituzu, esango nuke, Lierren hainbat diskotan ekoizle sendoekin eta ekoizle potoloekin egin zenutela lan, baina belen pixka bat ekoizpen hori etxera bildu duzuela gehiago, ez? Bai, hori da. Hasiera batean, arrotasun batez, ez? Ez dago besterik, ez? Gehiago, guazen gu hau egitera, gai gera eta frogatuko diogu gure buruari gai garela estilo honetan musika egiteko, ez? Piskat hortik etorri zen. Baina hori beti, esan dudan bezala, beti ondo dago kanpora begira jartzeare bai, eta etorkizunan egingo dugu. Hiru hamarkadas, huts guztien balada, luzeak konposatzen. Zinto izatea, ustela erakustea, soinek zela usten unen. Arrituko, bazaitu ere, nita zerro, egoterare, iritxirene, akuilua, nigatu nuen, eta orain, azala, dit lasten. Hemen naiz, nire mamu guztiak, era hiltzearen,
abestien iropenaren inguruan galdetu behar nizun, errarik bazuen bataz beste 3 minutu eta 30 piku segunduko iropena. Oipa, mikro itxiz. Bai, eta lan honetan kantu motzagoak egiteko ausardia esango nuke, ze batzutan ez, sortzailean eta dut badela zerbait zaila, eta beldurra ematen duena, baina badaude 2 minutuen bueltan, 3 minutu azpitik, minutuaren gainetik kantuak. Ja, baina kasualidadea izan da, ez dakit, bai, eske, esango nuke disko honetan inkontzienteago jokatu dudala, nahita. Ez dakit, ez dut pentsatu nola nahi nituen abestiak, osea, jariotasunez atera dira, ez dakit nola esan. Atera dira eta sentitzen nuen struktura hori auki behar zutela eta horrela ondo ditut. Ez dut pentsatu, honi, gehitu behar dio zerbait gehiago, zeren falta zaio. De hecho, bakarrik luzatu nuen Painting Water, de hecho, orain ere ez dena 3 minututara iristen. Hori da. Motzagoa zen. Motzagoa zen, eta jendeari erakutsi nion, bele taleko Sara eta Mariari ere bai, tartean, eta esan zieten, eske oso polita da lidetio luzatu pixka. Eta esan, venga, bale. Bai, atera zitzaidan oso motza. Bueno, hementxe ari gara pixkanaka letzen muturrez zerura, Beleren bigarren lan hau, eta, zuzenean ere defendatu behar duen lana da. Gaur oso modu berezian defendatuko duz, ez da erresa eta eskertzen diogu. Horrelako disko bat, ez pixkate disko doinuetara, musika beltzaren doinuetara, eta horrelako ekoizpen batera doan disko bat biluztea, baina gitarra akustikoa ekarri duzu eta defendatuko diguzu. Saiatuko, gea? Zein izango da joko diguzun lehenengo kantua, Lide? Lehenbizikoa izango da Itakasutan. Itakasutan entzuleok entzun duzue azken aste hauetan, baina gaur formatu berezian entzungo duzue. Zoaz gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Bele prest dugu eta eskainiko digun lehen kantua Itakasutan nahi duzunean, Lide. Berrire idatzi dut amestu dudana, lortu gabeko beste helburu random bat. Osaldu artean pentsatu dut esan nahian, ean inizenala mundu aurrera ez dona. Ni nahi dut altu egan egin, baina eren zinioiz atiratzen. Gelati borrokak ondotatu behar omen dira, ametsak ere bai, txantxan gorria naiz, gelako zapaian. Oh, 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 oh. Gazetariaren galdera gauen zerkentzen dizuloa, bitan pentsatu gabe doa, burua sartzeraino irekitzea zilborreko zuloa, tarantzunak eskatzen nau nire kezka petidienako baina nola egongo naizongi tazo da bera mundu hau baldin badoa, ustu bidetik behera arrakasta, azenaria makilaren punta, arrapaladan zertako joanitak abadago zutan, ta gero kaleak utxik daudela, zer gertatu da, zeru guztiak berberak bakoitzak bere infernua. Oh, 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 sure. Berrirene idatzi dut amestu dudana, lortu gabeko beste helburu random bat, gozaldu artean pentsatu dut
batean, ea nire izena da mundu aurrera doana. Nik nahi dut altu egan egin, baina naiz inoiz ateratzen, gelati borroka kondautatu behar omen dira ametsak ere bai, txantxangorria naiz, gelako zapaian. Txantxangorria naiz, gelako zapaian. Txantxangorria naiz. Hortxe bai, Jaun Andreok, gaurko beneren lehenengoa, gure entrevista setera itzuliko da, eta segituan jarraituko dugu elkarrezketarekin, eta nik naizter sarraskian murgildu nahiko nuke ere. Uste dalako badagoela asko ere letretan hemen aztertzeko. Baina nik lehenengo beste galdera badaukat. Ados, baina utziko diogu eseritzen. Bai. Esan nahi dut, bazparezuk agian bat egin nahi zenuen, eta aurreratu egin nahi dut. Ez, zure txanda. Entzuleentzat bezain divertigarria da zuretzat arrapaladan abestea. Hitz hori abestea. Super divertigarria iruditzen zait. Bai, abesti hontan badaude, bueno, eske abesti askotan sartzen ditut gauza asko niretzako divertigarria dienak abestea, ez? Osa, ez da bakarrik letra komunikatzea da, letraen perkutibotasuna eta letrarekin, silabekin, akuluan adibidezaren konde, osa, holako gauza asko sartu ditut diskontan, niretzako divertigarria dienak. Ba, guretzako ere bai. Posten naiz. Ba, hau ez da divertigarria izango. Sarraskia. Zan, gizu, sarraskia tartean hartzen ditugula letrak, eta bueno, letren inguruko galderak egiten ditugula, eta nik diskoa entzuten, bueno, topatu ditut hainbat kontzeptu errepikatu egiten direnak, ez? Abesti batean esaten duzu sarritan erori bazara eta zauria ez da sendatzen, eta beste batean maiz erortzeak balio behar du behin altxatzeak bezain beste, ez? Erortzaren kontzeptu hori, eta gero ikusi dut loarena ere bai, ez? Utzi ardiak zenbatzeari gaur ez duzu eta lorik egingo, edo kazetariaren galdera, gau ez zer kentzen dizun loa, eta bueno, horrekin eri nintzen buruan bueltaka, eta lehenengo erortze horrekin, jakin nahiko nuke, ea, ze harreman daukazunzuk erortzearekin. Ba, oso estua. De hecho, muturrez zerura ere, hortik dator. Bueno, eske lanketa konstante bat da musikan, nere bizitzan. Nere ibilbidean behintzat, imaginatzen dut beste musikari askoren ibilbidean, ere ala dela. Denbora guztian jendearen edo publikoki esponituta egoteak egiten dizu erortzea. Osea, esan nahi dut, erortzea, zentzu simbolikoan, bueno, zuk eukiditzazkezu espektatiba batzuk gauza batzuen inguruan, gero ez direnak betetzen, edo egin ahal izan dezu zerbait intentzio onenarekin eta jendeak ez du ondo ulertu eta norbait asarratu zaizu, edo kritikaren jasotzen duzu inungo zentzurik ez duena eta esatezu ez naute ezagutzen. Hoiek danak niretzako erorketak dira. Orduan, bueno, bai, aditut belaunak oso kaio gogor batekin. Eta pixkatortik dator diskonen mantra, muturrez zerura, saiatu naizelako, gero ez dakit betetzen dudan, baina bueno, erorketa bakoitza altxaldi bat izatea. Erortzen zarenean, bueno, joan egingo naiz gaietik, baina bueno, erortzen zarenean, heltzen diezu beste musikari batzuei, elkarbanatzen duzu beste musikariekin, estropozu hauek edo... Bai, ni naiz oso gauzak partekatzekoa, eta beti aurkitu izan ditut, igual, bueno, nire ibilbide osoan izan ditut batzuk beti horregon direnak, beste batzuk jun eta etorri dira, ez? Eta batzutan derrepente superkonektatuta sentitzen naiz musikari baten gana, eta derrepente elkartu gaituzte eventu sozial baten hola oso randomki, eta baten hasten gera hitz egiten, eta ostras, zauri berberak ditugu, ez? Eta hori... A ver, bueno, mal de muchos consuelo de tontos pixkat esaten da, baina oso polita izaten da hori, ez? Deskubritzea beste batzuek ere zuk sufritu dezun berdina sufritu dutela eta elkarru lertzen dezuela, ez? Aipatu dut, loaren kontzeptuare hor dagoela, pare bat abestitan agertzen dela. Lo gutxi egiten duzu? Bai, gaizki gutxi, bai. Bueno, gutxi baino gaizki. Osa, beti kostatzen zaita asko egitea oso nokturnoa naiz. Eta gero goizetan goiz jaiki behar da laniteko, beraz, bai, gau asko dira ez ditudanak bat ere login edo gutxi. Eta musak gauean etortzen dira? Batzutan bai, depende. Bai,
neri ez daukat garai berezirik nola entortzen zaizkidan. Gauean, korrika egiten, batzutan lan egiten, osea, justo abestiak sortu nahian nabilenean etortzen zaizkit, momentu egokienean, depende. Hori izaten da, ez? Musak etortzen direla, baino lanean harrapatu behar zaituztela, bestela ez dela ezertarako balio. Gero badago esaldi potolo bat hemen, boloak ikustea bihurtu da espioitza Ze esaldi, industriala. Sekulako esalditzarra iruditu zait, ze sentsazioa dut hala dela, eta bueno, pixka bat, esaldi honen inguruan galdetu nahi nizunea, zer kontatzen diguzun. Jo, nahiko nukela nik itzuli momentu virgin horretara, ez? Non horren beste disfrutatzen dituen kontzertuak ikusle gisa, ez? Ikusle soil gisa. Eta dena zen magia. Eta dena zen eragiten zidan sentsazio zintzoa, ez? Orain da gehiago denbora guztian edo ari naiz komentatzen ondokoarekin baitaren musikaria dena, edo musikaz badakiena, ze instrumentuari diren erabiltzen, edo ze arregi teknikari ona daramaten, edo dena jotzen ari dira, edo zerbait pintxatzen ari dira. Osea, da lokura bat, eta iruditzen zait, pues hori, tamales, ja ezingo duela itzuli berriz ere, ez? Ez bada kriston kolpea ematen eta amnesia bat sufritzen eta derrepente dena berriz begi berriekin disfrutatzen. Bueno, horrela bihurtu dela, ez? Egizu beste irakurketa bat ere baduela honek. Aha. Bai, ze gaur egun kontzertuak bihurtu dira pixkat espioitza industriala beste zentzu batean. Kontzertu baterako sarrerak lortzeko 4 ordenagailu behar dituzu, 2 tablet, 3 mugikor, eta pixka bat abesti entzuten ari nintzenean hori ere etorri zait burura, ez? Orain ez noski talde guztiekin, talde oso eguneko txikiarekin, baina oso ospetsuak diren taldeekin bihurtu dela pixkat sentitzen garela espioi industrial sarrerak lortzeko, eta hori ere... Bueno, hori ere badauka eta hori ere... Bai, egia da. Zorionez behintzat, nire realitatetik horren alden duta dago hori, baitara ikusle moduan, ez? Ez dudala hori bizitzen, ni gehiago ikuste ditut kontzertu ertain edo txikiak, gehien bat. Baina bai, ulertzen dut, bai, totalmente. Diskoetan ere gertatzen zaizu hori disko entzuten ari zarela beste norbaitena eta hor ere lanean ari zarela denbora guztian hau, identifikatzen hau, sinte hau, gero ez dakiz zer? Guztiz, osanik look sentzun dut horrela. Mila aldiz, ke guapo hau, eta efektu hau, zenbat hau txo demen harmoniak, ezakize, hau da do, ezakize, septima, bueno, horrela. Eta galdetu nahi nintzun, itoitzan egal egitenen erreferientzia horren inguruan, jantxak gorri naiz gelako zapaian. Bueno, esaldi hoi bere hortan, baina egal egiten abestiak ametxei buruz ere hitz egiten du, eta zuk ere ametxen inguruan hitz egiten duzu, eta horren inguruan galdetu nahi nizuke zergatik, eta zergatik esaldi hori, eta zergatik... Bai, bueno, itoitzen oso zalea naiz, oso asko gustatzen zait, ojala itzultzea, noizbait, mesedez. Eta bitu horretarako bai ingo nuke espioitza industriala labordena gaiurekin, hor. Baina... besterik gabe, hor txertatu nuen letrarekin bazijoalako, ez? Ez nuen abestia egin beraiei omendu nahian, ez? Besterik gabe idazten egin zen nere ametxen eta ni neu naizelako askotan gehienetan nere ametxen frustratzaile handiena, ni naiz. Hau da, nik amesten dut eta nik mozen ditut nere egoak, beti, ez? Orduan, pixkat gustatzen zitzaidan asko, abesti hori ikonikoa da, eta bestetik, metafora bezala asko baliozidan, ez? Txantxangorria naiz gelako zapaian, azkenan nik egale egin edez, baino nik neuk izten dizkioz lehioak nere gelari. Zalantzare gabe, Sarraskia, gaindituta. Nik espioitza industrial pixkat egin nahi dut. Ze zuzenekoak badatoz, gainera, Durango azokan ikusteko aukera izango dugu. Bueno, ordua zuet ikusteko aukera izango dugu, pentsatzen dut baietz. Amenduak 8, ordu bata eta 20. Vale, justu saioa bukatu eta gauzak tajutzeko denbora emango digu, goiuri, baina ondo da. Laukotean izango zarete? Bai. Eta laukote horretan, nena ipatu dituzu Sara eta Maria. Hori da. Inigo eta zu? Inigo eta bai. Hortik aurrera... Aurrerago beste kontzerturen baten Ametsaz Narez tromboi jolea ere egongo da, baino ez beti. Ados? Lehenbiziko kontzertua berea izango da Donostiko da Badabaretoan, otsailaren 13an. Bai, baino ez da beti egongo, izango da
itinerante. Artista gonbidatu. Otsaiaren Bai. 13an Donostian bitartean Legorretan, Gasteizen, Izaskun Arrue Kulturetxean, Bilboko Kutxa Beltzan, eta Hondarribiako itxasetxean hor gainera Inigo Muruzaren zorion festan joko duzue. Badituzue kontzertu berezi eder batzuk. Kontzertu horietan Beleren esentzia topatuko dugu, disko honetan aldaketa batzuk sonido aldetik bilatu dituzue, lehen esan diguzu, dantzagarriago izan zitezen edo bilatu duzuela. Akaso bereziki horretan egingo duzue azpimarra zuzenekoak izango du oraindik bomboa negra hori pixka gehiago. Hori da, ni saiatuko naiz, gero ikusiko dugu ze efektu dakan, hau beti da saiakera konstante bat, ez? Experimentazio konstante bat, baina nire saiakera behintzat da jendeak ondo pasatzea eta dantzatzea kontzertuetan. Lortzen dugun, ezakit. Eta horrek suposatzen du gitarra gehiago ikusiko dizugula edo ez? Antzeko? Ez gehiegi. Ez. Batzutan behar den momentu horietan. Entzuleok, Lide Hernandorekin ari gara, Beleren bigarren diskori aletzen, hemen gure txatean ere esan digute, lehen irakurri dut mezu bat, portadaren oso fanzineko erregina. Da Bele, eta otsaian, Legorretara joango gara, dio Gorkak. Ze ona? Antxe. Eta niri asko gustatu zait diskoa diote mendik, ze ederra etxetik hau entzutea, nolako izango da bertan. Hemen politagoa, entzuleok, hemen politagoa da, ze gitarra eta hotxean Lide entzutea oso gozagoxoa da, baina zuei etxera alik eta modu zintzuenean eta fidelean erarazten saiatzen ari gara, beraz zuek ere gozatu. Lide, azken kantu bat eskatu behar dizugu, gaurkoa agurtu aurretik, eta lehen ere aipatu duzu kantu, luzatu egin behar izan zenuela, taldekidek esaten zizuelako oso polita zela eta motxamar geratu zitzaizula. Alaxe da, bai. Bueno, Painting Water joko dut, historian egin duan lehen ingelesezkoa bestia, pixkat urduri atera nuen, baina hortxe doa. Zagi, jendeari gustatu zaio. Gustatu zaigu, Lide, zoaz gure set akustikora, eta oraindik zu agurtzeko aukera izango dugu. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Lide Hernando Bele prest da eta Painting Water eskeniko digun kantua gaur eguerdiko 12:00 iritsi aurretik. Nahi duzunean, Lide. Painting water, silk and smooth, dreaming faster when night is due. There are two things that I cannot do, 'cause they're as hard as forgetting you. Just like the waves you're slipping through my fingers, they carry you away to a different shore. You see the truth way, like the seaweeds for the river. Now you're waiting from the other side, but you're not you anymore. Hey. Like the waves you're slipping through my fingers, they carry you away to a different shore. You see the truth way, like the seaweeds for the river. Now you're waving from the other side, but you're not you, but you're not you, but you're not you anymore. No, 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 painting water, it's hard to do.
lights, green, gray, or blue, seemed impossible. But what a fool, it's not as hard as forgetting you. It's not as hard as forgetting you. Hortxe ba Painting Water, liderrando mila esker, gaur gurera hurbiltzeagatik, eta nahi duzun arte, astelean ikusiko zaitugu Durangon. Entzuleok, Durangon, ionen 8an, astelenean, eguerdiko ordu batak eta hogeian, ordu batak eta hogeian ikusi izango duzue, zuzenean Beleren, disko puska honen defentsa. Guk bagoaz, Eneko Iturbe Otamendi, bihar arte. Bai, bihar Mendik ibiliko zara, ezta? Bai, zalantza egin du. Bai, geratu ala zalantzan. Goiuri ez izaran dia, zuere bihar arte, Bai. ni bizirik baliman agoren ben izango naiz. Inigo, mesedez, Bea urtean une asko daudela gaixotzeko. Ez, ondo nagoela, neska. Baina... Ezki ikusten oso. Ba, egia esan, aurpegi asko zobeto daukazu, goizeko 9etan baino, Akuariusaren ondorio izango zen. Edo zure gorputzarekin egin duzun negoziaketa. Esan izuet, negoziatu dudala. Bai. Ni orain zaintzera joan behar dut, beraz banoa. Entzuleok, bagoaz, bihar goizeko 10:00 hemen izango gara, eta etzi, Durangotik, zuzenean, gainera bideotransmisioan izango gara, multikamera formatuan, eta tira, etxea hola leiotik botata esaten dena, gure webgunean ikusi izango duzue saioa, baita gure ohiko plataformetan ere, Spotify, ni, Twitch, YouTube, Facebook, eta horietan, ez? Goiuri, bat ematzen dut, nago? Ziur, baiatz, baina. Igual hain onduen nago, Esan dizut. Bukatzeko goz nabil. Entzuleok, horixe, Durangoko azokan ikusiko dugula ostiralean elkar, baina oraindik biharko saioare ondu beharko dugula, eta bihar gurekin Mai Gorostiaga pozu ere izango dela. Bagoaz, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. But don't be unkind.